Familiak bi modu nagusitan lagun diezaioke haurraren euskarazko sozializazioari. Euskaraz egiteko aukerak emanez eta haurra aldioro motibatuz. Euskaraz egiteko aukerak emateari loturik etxetik hasi beharra dugu. Etxean euskarak bere tokia behar du, baldin eta haurra euskaraz jabetuko baldin bada familiaren elkar bizitzan. Haurrari zuzenean egiten zaizkion komunikazioak eta ari zuzenean eginez, baina bai bere inguruan egiten direnak dira haurraren inputa, haurrak hartzen duena hizkuntza ikasteko eta beraz zaindu beharrekoak. Etxean aktiboago jokatu beharko dugu, baldin eta bizi garen inguruan euskara ahulagoa baldin bada gizartean. Zenbat eta aukera gutiago izan etxetik kanpo euskaraz aritzeko eta aditzeko, orduan eta sendoago babestu eta zaindu beharko genuke etxeko euskarazko elkarbizitza hori. Beti ere haurren ikaste prozesua sendotze aldera. Horretan familiaren kudeaketa linguistikoak jokatzen du. Hau da, nola jokatu etxean familiaren elkarbizitzan hizkuntzekin, zein hizkuntzatan aritu haurrekin, zein hizkuntzetan aritu gurasoen artean, zein hizkuntzetan hautatu eskolazko jarduerak, zein hizkuntzetan gozatu etxeko aisialdiaz, pantailetatik hartzen dugun hori zein hizkuntzetan ikusi. Horretan familiak, gurasoek badute beren esku hautuak eta erabakiak bete-betean euskaraz bizitzeko aukerari laguntzen aldiotenak. Hau da, pentsatu behar dugu, etxea zaindu behar dela, familia euskaldun batek hori egin dezake, baina horrek ere eskatzen duela etxetik kanpoko arloari ere begiratzea. Eta kanpoko bizipen horiek, bertze haurrekin parkian, eo kirol taldearekin astean bitan, eo haurrak egiten duen edozein jardueretan gertatzen diren komunikazioek, erabiltzen hizkuntzak, laguntzen dio haurrari dena delako hizkuntza ikasten eta hizkuntza horretan mintzatzeko ziurtasuna hartzen, erosoago ibiltzen. Euskaraz baldin bada, zalantzari gabe, euskaraz lagunduko dio eta etxeko transmisioa sendotuko du edo eskola bidezko ikastea ere osatuko du, aberastuko du. Beraz, hori pentsatu behar dugu, ideia hori funtsezkoa da. Haurra euskaraz erosu arituko da, baldin eta euskaraz aditzeko eta aritzeko aukera asko eta askotarikoak baldin baditu. Hau da, etxetik hasita, baina ez etxera mugatua. Hau da, hizkuntzaren erabilera aukera anitz behar ditu, erabilera hori ohikoa izan, usua izan, eta gero solaskide gehiago behar ditu. Ez bakarrik jarduera berean aritu, bakarrik eskolan adibidez, behar du gozatu, behar du kulture jarduerak, behar du lodikotasunean, behar du bertze arlotan ere erabili hizkuntza. Bigarren modua errandugu zela haurra aldioro motibatzea. Nola motibatu haurra euskaraz egin dezan? Gogoko jarduerak euskaraz egiteko aukera emanez. Guk ezagutzen dugu inor baino hobeki gure haurra eta jakinen dugu ze jarduera, ze musika mota, ze eskolaz kanpoko aktibitate duen gogoko edo duen nahien edo maiteen, ez? Hoixe bera probestu euskararekin harreman gozagarriak, asebetegarriak eta atseginak izateko. Ze gertatzen da gure haurra euskaraz, etxean gurekin euskaraz egiten duena erderara jotzen baldin badu?
pentsatu behar dugu lehenbizi gure haurrak eleaniztuna direla, elebiduna behinpin, eta orduan komunikatzeko gaitasuna dutela hizkuntza batean baino gehiagotan. Hori gauza ona ere bada, pentsatu behar da, baina guri interesatzen zaiku sendotzia euskararen erabilera, badakigu erderaz aski ongi egiten duela, ez du behar horrekin dugu kezka. Haurrari kargu hartzea edo zuzentzea, erderaz jotzen duelarik, ez da eraginkorra izaten. Bai aldiz pentsatu behar dugu, zeren seinale da hau? Azken batean, ze harreman duen gure haurrak euskararekin eta gaztelaniarekin? Eta ikusiko dugu gaztelaniaz hainbat gauza heltzen zaizkiela, ez bakarrik bizitza sozialaren bidez, pantailetatik ere, eta orduan nolabait aurretik komentatu dugun eskaintza nolabait bere gustokoi loturikoaren bidez, hori konpentsatzeko modua da. Baina gainera, erdarazko erabileren aintzinean, esan dudan bezala, zuzenketa eta kargu hartze baino egokiagoa da eta eraginkorragoa da, errefortzu positiboak, erderaz erranduen hori euskaraz formulatzea, erabilera piztea, piztur solasaldiak, erraiozu kontatzeko, azaltzeko, erabilera ere sustatzen aldugu. Eta beti ere erabilera sortu, euskara sartu, egoera ez tensionatuetan, umorea da oso lagun ona honetarako, eta guraso moduan guk ezagutzen dugu inor baino beki gure haurra, eta baditugu bideak modu naturalean eta goxoan euskaraz egin dezala motibatzeko. Baina erran dudan bezala, ulertu behar da zertaz egiten duen hori, eta ze harreman ahaltsua eta mamitsua duen gaztelaniarekin. Eta euskaraz hori konpentsatzen saiatu. Beraz, familian esku dagoena, euskarazko sozializazioari laguntzeko, erran dugun bezala da, euskaraz egiteko aukerak ematia eta haurra aldioro motibatzea. Euskararekin harreman handia eta positibo izatea da gakoa.